Kaixo nire super txiki eta super familia, zer moduz gaude. Banoan ere seme txikiaren bila, hurbiltzen aizeren ez diazute entzungo, zarata honekin, nire aitarekin dago eta orain jasotzera noa. Entzuten dezute zarata handi hau, kotxeak, langileak, horixe da askotan gure buruaren zarata. Pentsamenduak eta pentsamenduak bueltaka jira eta bira arazo gai baten inguruan. Eta meditazioari buruz azaldu nahi dizuet. Begira, meditazioa ez da zaila, eta gainera txikitatik erakusten badezute, hau da, umeei beraien pentsamenduak obserbatzaile, behatzaile moduan edukitzea, bai? Ez implikatzea inbeste eta ateratzea kanpora, hau da. Umei izan dezaiekegu margotu zure pentsamenduak. Idatzi dakiena, kolore bat jarri, ez daki zirriborro bat bada ere, atera eta boterea dezula hori aldatzeko, bai? Ikusi, zer esan nahi duen, ze idatzi duen, eta boterea dugu, bale? Hori da lehenengo maila esaten dana meditazioarena. Eta txikiek berehala ikasten dute. Hau gustatu bat zaizu, etorri iraila 9 nire doak online tailerrea. Bai, oraintxe bertan, bidali nazu mezu bat eta tokia gordeko izu. Venga, ez itxaron!